Kaixo eta onkixin magazinera. Bertze behin gaur astelena da, abenduaren 19. Asteburu kulturala izan dugu Euskal Komunitateak, bertzailekin kontzertua, tortxu eta atzo bertso txapelketa nagusiko finala, Maialen Lujanbiok irabazi zuena. Asteburu betea, kulturaz lepo izan dugu eta gaur astelena lanera. Gure kasuan elkarrizketa bat izanen dugu Mikel Martinezekin, bera Tartan antzerki taldeko kidea da, eta haiek Barkafe Bilbaorekin batera antzerki laburren lehiaketa bat antolatzen dute, urtero 800 euroko sariarekin, euskarazko modalitaten gaztelerazkoan, eta bertze 800 euro laguntzeko, hain zuzen ere, proiektu hori, gidoi hori, egitazko antzerlan batean bilakatzen. Hori dena zertan datzan eta antzerkiaz ere solastuko gara Mikel Martinezekin. Hori baino lehen, betiko edukiak. Lehenik eta behin, efemerideak. 1868 zen, Amerikako Estatu Batuek esklabotza legez amaitu zuten. Abenduaren 19, baina 1878an, Josef Stalin buruzagi sovietarra jaio zen egun horretan. Eta 1911an, Roald Amundsen eta bere taldekideak Ego Polora heldu ziren. 35 egun geroago, Robert Falcon Scott eta bere taldekideak helduko ziren. Eta 1940ko abenduaren 19an, Franklin Delano Rooseveltek 3. aldiz zin egin zuen Estatu Batuetako lehendakari kargua. Ikus dezagun asteko agenda kulturala. Gaur astelena, nerabezaroaren aurkezten diren aferak. Nola aurregin, hitzaldia Zibiboxen, Jus Larrotxan, arratsaldeko 7:30, hitzaldia Miren Ziaren eskutik eta sarrera doakoa aforoa bete arte. Asteazkenean, Euskarazko irakurketa klubean, Arrosadiako liburutegian, Irene Namirovskaiaren Arimaren maisua liburuaz arituko dira. Erdueran izen emateko formularioa bete behar da, 6:30 izanen da. Eta abenduaren 21an, San Tomas eguna ospatuko du Zaldiko Maldiko elkarteak, 7:30 aurrera, txistorra, ogi, ardoa eta musika. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu handi batean, Nafarroak sexo delituen kopuru errekorra lortu du 2022an, hilean 28 salaketa jaso baititu. Barne Ministerioaren balantzeak 254 salaketa jaso ditu urtarriletik irailera, 149 2021an baino gehiago. Indarkeriaz egindako lapurretak eta saltokietako ebasketak izugarri ugaritu dira. Argazkian Nafarroarenaren ikuspegia jendez lepo eta izenburuan 3. txapela Maialen Lujanbiorentzat. Hernaniarra nagusitu zen atzo Iruñean ospatu zen bertsolari txapelketa nagusiko finalean. Berri gehiagotan, ganbarak diru gutxiagorekin itxi du zuzenketen eztabaida, banatuago. Foru Parlamentuak 357 aldaketa onartu ditu, denak bloke aurrerakoiaren ekimenez. Baitere Leo Messiren argazkiaren ondoan eta izenburuan, Argentinak munduko txapelketa irabazi du eta Messik historia egin du. Frantziari penaltietan gailendu zaio partida aztezin baten ostean. Kapitain argentinarrak eta Mbappek beren handitasuna erakutsi zuten. Diario de Navarran berriz lerroburuan. Nafarroak ez du 3.500 lanpostu baino gehiago betetzea lortu, naiz eta 30.000 langabe izan. Lanpostu hutsak 122 hazi dira 2019tik, batez ere eraikuntzan. Argazki handi batean, Argentina eta izenburuan Messiren mundiala. Argentinak penaltietan irabazi zuen final historiko baten ostean altxatu du bere lehen munduko kopa Messik. Beste berri batean, auzitegi konstituzionala gaur eztabaidatuko du Sánchezek nahi duen erreformaren prozesua babestuko duen ala ez. Konstituzio auzitegiak atzera lezake gaiari buruzko erabakia. Eta berri txiki batean, Maialen Lujanbio, bertsolari, txapeldun absolutua. Gara egunkarian, argazki handi batean, Maialen Lujanbio, Iñaki Muruarekin batera, txapela eman zion hain zuzen, publikoa agurtzen biak. Eta izenburuan, Maialen Lujanbiok 3. txapela jantzi du. Bide estuagoei ere xe eutsi zieten bertsolariek. Goizeko saioan, bera egin zuen saioak konplizitatea lagun. Eta giroa hortotzik, baina bizi-bizi.
Beste berri batean, Messiren Argentina txapeldun. Leo Messi izeneko genio batek gidatutako albicelestea munduko txapeldun izendatu da historian 3. aldiz. 3-3 ostean Frantziari penaltietan irabazita. Eta astelenetan berria egunkaria ez dagoenez Euskal Herria irratiarekin akituko dugu. Berri nagusia nola ez, Maialen Lujanbio 2022ko txapeldun. 13.300 lagun bildu dira Iruñeko Nafarroarenan aurtengo bertsolari txapelketa nagusiko finalean. Egun osoko ekitaldearen amaieran Iñaki Muruak jantzi dio txapela Lujanbiori. Baitere bertze berri batean, zorioneko urteko hitza. Irulegiko eskua dela eta hitz horrek hedabideetan eta sarean izan duen erabileran oinarrituta hautatu dute urteko hitza Euskaltzaindiak eta UCEIK. Eta azkeneko berri batean, txapelketan nagusiko finala zuzenean eskaini zuen atzo Euskal Herria irratia. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hegohaizea izanen da protagonista. Zakar joko du batez ere kantauri isurialdean, tarteka ufada nahiko gogorrekin. Hari esker temperatura epela izanen da kantauri isurialdean. Zeruan, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak gailenduko dira, eta mendebaldeko tokiren batean ezin da baztertu zaparra da txikiren bat edo tanta batzuk botatzea, baina oro har ateri egonen da. Ebro ibarrean inguruan behe-lainoa agertuko da, eta iraunkorra izan daiteke toki batzuetan. Asteartean fronte batek euri apur bat ekarriko digu, batez ere atxaldean eta gauean. Zerua nahiko lainotuta egonen da eta zaparrada batzuk izan ditzakegu. Lekuren batean mardulagoak izan litezke bereziki ipar isurialdean eta egunaren bigarren zatian. Hegoaldeko haizea oraindik ere zakar ibiliko da, baina iluntze partean mendebal edo ipar mendebaldera egin eta indarra galduko du. Temperaturak berdintsu jarraituko du edo agian koska txiki bat igoko da, beraz epeletik jarraituko dugu. Berriz ere behe-lainoa agertuko da Ebro ibarrean eta iraunkorra izan daiteke. Bueno, eta sarreran errandugun moduan, gaurkoan Mikel Martínez ditude tartean teatroko antzezlea da bera, baitere Café Bar Bilbao idea, eta hain zuzen ere bi entitate hauen artean antolatzen dute antzerkirako lehiaketa, aurten gainera 20. edizioa dugu, eta Mikel bere antolakuntzan da noski. Mikel, arratsaldeon, lehenik eta be? Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, era labur batean, zer da hain zuzen ere antzerki laburren lehiaketa hau? Bai, lehenik eta behin, parkatu hemen nahiko zarata dagoelako, gustatzen zaizu entzutea, ez da gizelan entzun didazioen diri. Gainera, gripe madaraikatu honekin eta horrela gotxik gabe nago, desastre. Hau erde da, Mikel Lai, in live, hortxen, ostatua. Bueno, hemen Bilbao nahiko ezaguna den Aldezarreko plaza berriko Café Bar Bilbao, pues bueno, jabea edo gerentea edo familiako negozio bat, aspaldikoa. Baina horrez gain edo, aktorea naiz eta tartean teatro konpainiakoa. Eta orduan, bueno, aspalditik, Café Bar Bilbao eta tartean teatro, indarrak lotzen dugu eta horrela, sari bat antolatzeko, teatro sari bat, baina ez da emanaldiak edo boloak edo ikuskizun bat, baizik eta testuak. Eta, bueno, apur bat errezago animatzeko jendea, hori baita burua izuzen ere, jendea animatzen edo idaztera, bueno, teatro laburreko, zera hori, orduan base oinarrien barruan dago, bueno, gutxi gora bera, behar izan tekniko gutxi behar dituzten antzeslanak eta laburrak, ordu erdikoak eta horrela. Orduan, badaramagu ja 20 urte, hau antolatzen, eta hoxe egiten dugu, sari, bueno, xume bat, sari humilde bat edo, erderaz eta euskaraz. Eta, bueno, diru bat, €800,
Eta, bueno, guk aldugun guztia egiten dugu, gero sari edo saritutako lan hoiei edo apur bat, pues, bueno, guk publikatu egiten dugu webean, hemen Bilbaon badago pabelloi 6, ez dakit ezagutuko duzuen, Azurbagoa teatro alternatiboko espazio bat, non teatro laburreko festival bat egiten den, horrelako norbait animatzen bada saritutako testua montatu eta horrela, pues, Kafe Horrelo eta tartean teatro lekundu egiten du. En fin, galdera batzuk kendu dizkizut. Kontua da, hoize, saiatzen garela saritzen eta animatzen jendea idaztea, ez da, dramaturgo posible. Antzerkia idaztea ez da erreza, batzutan idazte jendeak ez dakielako zertarako norentzako idazten duen, antzerkia berez da, taulan ikusteko, eta horra, bueno, agian norbait animatuko da esanez, bueno, hor Kafe Bar Bilbon badago saritxo bat, agian lortuko dut animatzen dira, eta gure helburua hori da jendea animatzea, idazten, ez da? Eta izildiko nahi zuen. Mikel, argi dago, argi geratzeko barkatu, gidoiak aurkezten dire, hau da erraten genuen bezala ez da antzerkia egiten, gidoiak aurkezten dire, galdetu nahi nizun, antzerkitako gidoiek ze berezitasun dute. Erran nahi dut, nik idatzi badut noiz baitere ez, eleberriren bat edo bertzelako formatu hauek literarioak, errex pasatuko naiz antzerkira edo, bueno, hor badago gauza handana bat ikasteko, ez dakit. Ez dakit, komplikatua da. Berez, antzerkira gauza asko eraman daitezke, esan dugu. Aktore askorekin, monologoak, badaude testurik gabeko antzeslanak. Baina, bueno, ez dakite, kostatuko nik testu bat irakurtzen dudanean, eta hemen, sari honetan askotan gertatzen zaigu edo gertatzen zait, berehala ikusten dut, nabaritzen dut, ez dela oso teatrala. Oso literarioa dela, ez? Baina kostatzen zait orain azaltzea zer den literarioa eta zer den teatrala. Baina kontua da, nik, bueno, uste dut esperientzia bat daukadala antzerkian, eta orduan testu bat irakurtzen dudanean, naiz eta elkarrizketarik gabeko eta akziorik gabeko testu bat izan, eta oso filosofikoa. Nik ez dakit zergaitekin testu hori imaginatu egiten badut espazio batean eta personajea hitz egiten edo personajeak hitz egiten, nolabait imaginatzen badut, orduan teatra. Orduan zergaitik imaginatzen dut edo ez, orain kostatzen zaite esatea, baina batzutan testuak imaginatzen dut, eszenatoki baten gainean, ekintza minimo batzuk imaginatzen ditudalako, eta agian eszenografia bat edo imaginatzen dudalako, edo visual batzuk edo, baina beste batzutan ikusten dut, ez dut ezer imaginatzen, kostatzen zait, eta esaten dut hau literatura edo ensaio puro iduro da, eta ez dut. Oan parkatu, ezin izango nuke esan zer den, baina nik imaginatu behar dut, ikusi egin behar dut eszenatuko bat. Ematen dituzu ideiak, bai, pentsatzen dut hori dela, ez? Ez dakit, akaso ideiatzen dugu, antzerkia ez den formatu bat, pentsatzen dugu gehiago, bueno, ez dakit, testu luzeak egitea, mamitsuak edo, eta akaso antzerkia idazten dugunean, pentsatu behar da gehiago hori, ez? Gauza zehatzago bat, akzio bat izan behar duela, ez? Bai, bertze formatu batean pentsatu behar. Bai, hori da, baina batzutan muga horiek oso lauak edo oso txikiak dira, batzutan dago oso argi, eta batzutan zuk imaginatzen ez duzuna nik imaginatzen dut. Zaila da, bantxe bertan, tartean teatroa gara, Patxo Telleria dramaturgo, oso ona. Ikusten Euskal Herrian dago agunera. Jokin Oregi, Mari de Jon, testurik gabeko antzerlanak egiten dituena, eta horrela, testurik gabe, baina akzioarekin, eta horrela. Bantxe bertan ari naiz irakurtzen berak idatzitako gauza bat,
atzo bidali ziguna, eta kriston testo densoa da, ez da? Baina imaginatzen du. Testuak engantzatu egiten da. Eta orduan, imaginatzen dut personaje hori nire aurrean edo testu hori esaten eta horrela nik engantzatu egiten nahuela eta gero ere antzerkian badago beste gauzatxo bat, oso liburu batean, literaturan, ensaioan, daukazu atzera egin eta berriro irakurtzeko aukera. Antzerkian hori apur bat komplikatua da, antzerkian aukera bakarra daukazu ulertzeko eta edo aria ez galtzeko, eta orduan hori ere importantea da. Bueno, hau, honek ez du bigarren irakurketa bat behar, hau irakurketa bakarrarekin ulertu egiten da. En fin, oso galdera zailak egiten ari zara. Bai, nire kuriositatetik, Mikel, Eta antzerki gidoi bat egiten denean, ere bai, jarri behar da, estenografia zein den eta hori, edo demagun bakarrik elkarrizketak jarri behar dira? Denetarik aurkezten da, esan egin behar da hoize, esan dizut 20 urte dara magula honetan, egia esan, oso posi gaude, lanak aurkezten dirako, beti euskaraz apurua gutxiago erderaz baino, baina, bueno, 20 erderaz, 12 euskaraz, horrela proportzio horretan normalean. Eta gaztu zaite galdera. Bai, hori da, nola baitere, egiten duzuen gidoia, Estenografia eta horrela, ja, batzutan, denetarik aurkezten da, eta batzutan, importantena testua da, porque gero testu horrekin, batzutan autoreak aurkezten du testu bat akotazioekin ez bakarrik estenografia, vestuario, atrezzo eta akotazioekin, hau da, azalpenak izanez, benetan zer sentitzen duen personaiak eta zer egiten duen zehazki. Baina batzutan hori sobran dago, batzutan, gero zuzendaria dago. Batzutan zuzendariak eta aktoreak batez ere behar dutena da testua. Eta gero testu hori, montatzen dute nahi duten moduan. Orduan, akotazioa guzti horiekin, azalpen guzti horiek, estenografia irudikatuta eta horrela agertzen bada, ondo. Baina hori ez da eskatzen dena da testuaren kalitatea. Denaren batzutan egia da koinziditzen duela, zehaztasun guzti horiek ematen dituenak normalean, testua ere nahiko brillantea da, eta nahiko zailua. Eta gaiak... Bota. Bai, ez, galdetu behar nizun, gaien inguruan, ez dakit, 1001 gai izaten dire, ez dakit patroi bat errepikatzen den, gehienak maitasunaren inguruan, edo, horrez dago. Denetarik. Uste dut, teatro laburreko formatu honetan, ez bakarrik hemen aurkezten dena, baizik eta egiten diren gauzetan, askotan dira bi aktore eta bi pertsonaien orduan askotan dira bi pertsonaien arteko harremana, elkarrizketa, konfliktoa eta horrela. Hori da gehienetan ematen dena. Beste batzutan monologoa dira eta esan daitezke ere 6 aktorentzako lan bat, baina ez da normala. Normala, bi aktoren haien artean elkarrizketa, konfliktoa, izan daiteke dramatikoa, izan daiteke humorezkoa eta horrela. Hau, galdera guzti hauekin beste gauza bat etortzen zaite burura. Guk, epaimahai bat osatzen dugu eta juzgatu egiten dugu. Beti, saria ematen dugunean, beti, eta horrela nik egiten dut, eta horrela sentitzen dudalako, epaia komunikatzen dugu lehenengo, parte hartzaileei esaten diegu begira. Hauek izan dira sarituak, eta zu esan da saritu izan, eta beti parkamena eskatzen dugu. Egia esan oso zaila da juzgatzea, artelan bat, oso zaila da juzgatzea, eta artelan bat juzgatzea, puntuazioa ematea, eta bati saria ematea eta besteari ez,
oso zaila da. Norberaren gustoak eta prejuizioak eta ez dakit zer daude hor, eta beti konfunditzen zara. Zaria zuk ematen dizu bati eta beste bati. Baina, bueno, hau jokoa da, bati eman behar zaio, eta bueno, asko hitz egin ondoren, eta horrela batzutan iaia azken biak edo botatzen dugu bakarrik. Bati ematen dio. Eta barkamena eskatzen dugu beste guztiak. Zaila. Mikel, nola hasi zen kolaborazio hau? Ez dakit, zuri nondik datorkizu interes hori antzerki munduan? Nola da historia? Ez? Hau, Cafe Bar Bilbao eta tartean antzerkiaren kolaborazioarena. Nola hasi zen kontu? Nik badaramat antzerkia egiten Cafe Bar Bilbao lanean, baino dezente gehiago. Komplikatua da, ni berez medikoa naiz, ikasketa. Berandu samar, baina, ez dut nire adina esan nahi. Orduan, datu gehiagin ematen bai zuen kontuak egutu dituzu. Bueno, hoize, nahiko berandu hasi nintzen antzerkian, baina denbora pila daramat. Orduan, esan nahi dut, galdetu behar didazuk zelan bukatu dudan Cafe Bar Bilbao. Ez egon bukatu dudan antzerkian. Antzerkia da nire pasioa. Eta nire ofizioa, gaur egun. Bueno, esan aldizut, sartuz, hasi nintzen berandu xamar eta batez ere euskaragatik. Esan dut, hoxe, bueno, euskaldun berria hemen eta horrela, eta hitz itxusia da gaur egun esatean militantzia edo, baina, bueno, hauxe, euskararen alde zer egin behar zen, eta antzerkia egin behar, no jodas, antzerkia egin behar da, eta horrela zen nintzen, baina gero, batez ere hori da nire motivazio oso handia, euskal publikoari sentitzen dudanean kalitatezko gauza bat eskaintzen dio dela, eta sentitzen naiz oso. Baina egia da atrapatuta nagoela, teatroaren virusarekin edo, eta bueno, antzerkia gustatzen zait pila bat, historiak kontatzea gustatzen zait pila bat, eta historia horien bitartez jendea emozionatzea, jendea beldurtzea, jendea barrekin araztea, nasko sentitzea edo pentsaraztea, en fin, sentimentuak zorraraztea gustatzen zaite pila bat. Eta da, kriston desafioa, testo bat daukazunean, testo hau nola esango dut eta nola montatuko dut, beste batzuekin edo ni bakarrik edo, publikoa harrapatzeko, ez? Kriston desafioa da, eta gustatzen zait desafio hori, eta gustatzen zait saiatzea, eta batzutan lortzen dut, eta lortzen dudanean oso polabia da. Mikel, azkeneko galdera bat egin nahi nizun, akaso gehiago zure iritzi pertsonala, zeren galdera honek ematen du monografiko baterako, pentsazioa duzu antzerkia momentu honetan, momentu zail batean dagoela, edo behintzat Euskal Herrian momentu komplikatu bat duela orain? Badirudi. Gure esperientzia agian ez da txarra, baina bai bada, eta desde logo mundu guztiak komentatzen du, gure kideak eta beste antzerkitaldekoak eta horrela, eta guk bai, baina, zain beste hori. Jetxi dela nahikotxo, arrazoi ezberdinengatik, COVID-i botatzen diogu errua, baina imaginatzen dut ez dela bakarrik COVID eta COVID ostean edo sortu diren ohitura berriak eta ez dakit etxetik gutxiago ateratzeko edo eta gero audiovisualek eta telebistak eta plataformak eta daukaten pantaiak daukan indarra, ez? Eta egia da, publiko jetxi dela. Baina, ez dakit, teatroan antzerkia beti dago krisian, beti, erromatarren garaian uste dut ere bazegoela krisian, edo bentsatzen esaten zela, eta antzerkiak badauka gauza bat,
en fin, beste guztiek, beste plataforma guztiek, beste arte ez daukatenak, eta da momentuan gertatzen dena, substituiblea da. Orduan, eta bere indarra dauka. Osea, musika kontzertu batera oso batean ez daukatzen ikusi kontzertu hori zuzenean ikustea edo diskoa entzutea. Antzerkiarekin berdin, ez da gauza bera pelikula bat ikustea edo antzerkian aktoreak hor aurrean eta unean gertatzen ari den gauza bat eta horrela ikustea. Ez daukazen ikusirik. Eta, hori da antzerkia daukan indarra. Audiovisualen baso honetan, demagun, gurea ere audiovisuala dena. Gure indarra da hori zuzenean eta aktorea hor izurretaragi dagoela gertatzen dela. Eta hori da gure indarra eta imaginatzen dut orain jaitsi dela eta agian urte batzu barru edo dakarren urtean igoko. Baina bai, krisi txiki bat nabatzen. Mundu artifizial honetan, benetazkoa den zerbait, oraindik ere antzerkia, nik haunitz maite dudan generoa, aski ederra. Mikel, zure hitz polito horiekin utziko dugu, antzerkia, eta haragizko arte modalitate hori. Mikelek erraten zuen bezala, erromatarren garaitik krisian dagoena, baina hala ere, beti jarraitzen du hor bihotzak pizten eta malko eta irrifarreak sortzen. Mikel, erraten genuen bezala, antzerki laburren lehiaketa hau, beraz, martxan, abenduaren 31 arte orain aurkezteko. Hori da. Eta, hortzen, gero Kafe Bar Bilbaoren webgunean aterako da Nordeen garailea, zortzeko sariarekin, eta gero ere, erraten zuen bezala Mikel Martinezek, laguntzak hori ere, momentu batean, eszena toki batera eramateko. Mikel Martinez, pentsen utziko dugu, mila esker hondit, denbora. Bai, bukatzeko asko zain esatea, uste dute ez dakit ondo entzun dizua, abenduaren 31an bukatzen dela epea, eta gero ere sari batzuk egon dira, 20. edizioa eta nafar batzuk irabazi dituztela batzutan, bai euskeraz eta bai erderaz, eta gero esan, ni jaiotzez Nafarra naiz, Lizarraldeko, eta oso gustora joten naizela Nafarrora antzestera, joten naizenean, eta lasterrean jarrikusiko dugu. Eta guk konten hartuko zaitugu. Beraz, ongi etorria Mikel, ongi segi eta mila esker hondit. Vale, agur, eskerrik asko. Udaletako albisteak. Antxoainen zera jarri dute, anima zaitez, abenduaren 21, 6etan, Ostoki lokalean, lehengo gizartetxean, Eguberrietako bingoan parte hartzera. Jaso zure gonbidapenak abenduaren 19an, 6etatik 7:30. Arangurenen berriz, aurten talde lana sustatzeko asmoz, parte hartzaileak ez dira aurreko urteetan bezala ikasleak izan, San Pedro eta Irulegiko IP-etako lehen hezkuntzako 1-6 mailako gelak baizik irakasle batek zuzendua. Eta baita ere hurrengo abenduaren 24an larunbatarekin Olentzero eta Mari Domingi Ibarrera iritsiko dira. Ibarreko zenbait herritan ematen ahalko zaie ongi etorria. 9etan Labainoko ermitan, 8:30 Arangurenen menditik jaitsiko dira eta 6etan Taxoarereko iturrian. Eta Iruñean, Pamplona Enprendek programa honen 9. edizioan garatu eta bultzatu diren ekonomia berdeko 11 proiektuak aurkeztu ditu 4 hilabetez Iruñeko udalak eta zeinek aholkuak eta prestakuntza eman dizkieten parte hartzailei ondoren. Baitere Joakin Maia musika eskolak Gabonetako kontzertuak eskainiko ditu datorren asteartean Baluarten eta eskolan bertan. Gainera, egun hauetan hainbat taldek parte hartuko dute kaleko musika zikloan. Eta azkenik, Iruñeak e-sports bideojokoak jardunaldia hartuko du. Goraka doan sektore honen erronkak, beharrak, aukerak eta joerak jorratzeko.
Iruñeko alkateak hasiera eman dio jardunaldiari eta enpresa erakunde profesional jokalari eta klubetako 100 pertsonek parte hartuko dute. Hauxen dena, gaurkoz, magazinean, espero dugu, gozat. Hasteko, nik edo guk ero abain ez diogu deitzen abiadura handiko trena, baizik eta prestazio handiko trena. Eta uste dugu oso garrantzitsua dela aldaketa hori, bestela duela 20 urteko eztabaida berean egon ginateke eta gure ustez ez dagokio. Manifestazioak izan dira, asteburu honetan horren kontra eta beste motakoak ere bai, esan bezala beti izan da jendea proiektu horren kontra eta beste motako proiektuen kontra ere bai. Hori normaltasun osoz hartu behar da eta beti izango direlako jendea edo zein proiektuaren kontra, beraz alde horretatik normaltasun osoz. Dena den, badugu edo badaukat galdera bat, noren kontratzen manifestazio hori, tren horren alde gaudenen kontra edo eta estatuko aurrekontuen alde bozkatzen dutenen kontra. Kontuan hartu behar dugulako, tren hori finantzatzen delako estatu aurrekontuetan eta aurrekontu horietan sartzen dira bai adibidez trenaren partidak, bai eta beste motako batzuk, monarkiarena, guardia zibilarena, ejertzituarena, kanpo harremanetarako, 11 partida. Eta adibidez aurrekontu horiek onartzen dira beste batzuen artean PSOE edo Bilduren botoekin. Eta beste aldetik azpimarratu behar dugu ere, esan dudan bezala, estatuko aurrekontuekin finantzatzen dela azpiegitura hori eta urte oro Nafarroatik barkatu estatuari ordaintzen zaio 0,6 transferitu gabe dauden konpetentziengatik. Beraz, diru horrekin finantzatzen da adibidez azpiegitura hori. Eta galdetu aldugu ea ez den hobe diru hori bueltatzea Nafarroara, azpiegitura horren bidez, guk uste dugu baietz. Adibidez, diru horrekin ordaindu dira Madrid-Sevilla linea eta orain arte egin diren linea guztiak. Beraz, ez da hobe diru hori bueltatzea Nafarroara azpiegitura horren bidez. Guk pentsatzen dugu baiz. Egia esateko azken urteotan asko ez da aurreratu asko, baina izan da bultzada politikori falta gabe izan delako. Gustu dugu ez dela bidezkoa, zeren ez dago horrelako tren bat eraikitzearen beharra. Azkenean hori da galdera, noren mesedetarako ari dira proiektu hau aurrera ateratzen, eta gerikoa da, etekin ekonomikoak aterako dituzten enpresei interesatzen zaiela, hau guztia, baina ez herritarroi interesatzen zaigun trena da tren sozial bat, nun herriak lotzen dituen, non merkantziak eramango dituen, nun hainbat eta hainbat garraio aterako duen errepidetatik, nun ingurugirorako ona izango den, eta horretarako ez da behar un plataforma handiak eta hainbat ingurugiroari eta egingo dizkion min noie guztiak ez dira bidezkoak. Horregatik, uste dugu, azkenean horren atzean badagoela interes ekonomikoak, pribatuak, eta ez dugu bat egiten aurrekontuan zehaztutako hainbat milioiekin. Ez dut ustez gatoz bat kritika horiekin, lehenago galdera bat plantatu, orain beste galdera bat, Nafarroko zein herri txikietan gelditzen dira trenak? Zeinetan dauden tren geltokiak? Nik egia esateko oso gutxitan trenak gelditzen badira, eta gero eta tren geltoki gutxiago daudela, beraz alde horretatik. Guk pentsatzen dugu erabat bategarriak direla bata eta bestea talde batetik PHT, prestazio handiko trena, eta gaur egungo duguna ez dira kontrajarriak, baizik eta bateragarriak. Beraz, hobetu dezagun gaur egun duguna, eta beste aldetik egin dezagun bestea berria.
esaten dudan bezala, erabat bategarriak direlako. Eta gainera, PHT egiten bada, lagunduko luke deskarbonizazioaren bidean, ziurazki kamioi asko desagertuko zutelako gure errepidetatik, zalantza barik. Begira, ni Tafaiakoa naiz, eta Tafaiatik pasatzen da trena, eta oso adierazgarria da nola, hegoaldetik iparraldera Bizkarrez urtzen duen tren bat ez den erabiltzen herriak lotzeko. Hau da, ez da zerkaniaz moduko tren bat ez daukagu, Nafarroan ez da horrela erabiltzen, naiz eta infrastruktura egon badagoen. Gipuzkoara joaten bagara ikusten dugu nola erabiltzen duten, bai Bizkaian, eta nola zerkaniaz eta trenbidea oso ongi funtzionatzen duen, hortaz ez Nafarroan. Eta hori zergatikan, zuzen ere, nahi bat dagoelako, eta trena ez erabiltzeko. Hortaz, plataformek esaten dutena, nik uste dut denok bat egiten aldugula berarekin. Tren batek izan beharko du jendartearen mesedetara, lurraldea kohesionatzeko, mobilitate hori bideratzeko, eta ez dauka inongo zentzurik, Iruñetik Madrilera ordu erdi irabazteko, hainbat eta hainbat zarrazkide ingurugiraren inguruan egitea, eta hainbat diru bideratzea. Baldin eta diru gutxiagorekin eta dagoen bidearekin hori hobetzen, hainbat onura lortzen aldirelako. Baina alternatiba zeri, gaur egun sistemari, PHT-ari, esan dudan bezala, biak bateragarriak direla, egin dezagun bata eta hobetu dezagun bestea, bateragarriak direlako. Alternatiba teknikoak egon badaude, eta Europatik baita ere zehazten dituzte, eta esaten dute, adibidez, ez da behar plataforma berri bat egitea, baizik eta 3. karril batekin sortzen alda, bi tren motak bide berberatik joatea. Eta hori, ez da Euskal Herria Bilduk esaten duguna, baizik eta Gipuzkoan, abiadura handiko trena, badaude zonan, hainbat leku nun 3. railau jartzen ari den. Eta zergatik ez da hori jartzen bide osoan, eta horrela tartekatzen alda eta partekatzen alduzu, eta sustatzen alduzu, ustartzen alduzu, bi motatako trenak, hau da merkantzirkoak, baita ere pertsonak eramago dituenak, eta baita ere leku herrietatik, herriko mugimenduak bideratuko dituen trena. Hori dena guztia bateragarria da. Eta ez bada egiten da, beste motatako interes batzuk daudelakoz. Bai, aste honetan hasi ginen aurrekontuen zuzenketen eztabaidarekin, asteartean entzun ere, gaur bukatuko du hoiekin, eta datorren asteko ostegunean osoko bilkura 8. urtez jarraian onartuko dira eskuina bazter batean ustez. Haiek erabakitute hori noski negoziatzeko prest ez direlako izan. Baina uste du garrantzitsua dela, zerratik, marra bat azpimarratzen da, intzuzen ere jarraitzen delako 2015an hasitako bidearekin. Eta gure ustez hori dela bidea. Horrexegatik, garrantzitsua da, datorren ostegunean, osoko bilkuran, aurrekontu horiek onartzea. Hemen orain aste honetan Nafarroko Parlamentuan aurrekontuekin gaude, jakina denez guk Euskal Herria Bildu Nafarroak bideratuko ditugu aurrekontu hauek, gure abstentzioarekin aterako dira, 4. urtez, eta hainbat lan eginez gero, ikusten ditugu zenbait gabezi, nola ez, baina baita ere, gure ekarpena eta Euskal Herria Bilduk egindako lana, badaukala bere oihartzuna, badaukala jendartea laguntzeko bide bat dela, eta hortaz zerbitzu publikoak indartze aldera, eta ere sozioz gaindiko kultura eta dinamismo ekonomikoa bideratze aldera, euskera sustatze aldera, baita ere hezkuntza, aurre hezkuntza indartze aldera eta langileen egoera hobetze aldera, hainbat ekarpen egitea eta sartzea lortu izan dugu, eta hortaz, ikusten dugu nola egindako lana, badauka bere isla da aurrekontu hauetan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.